Bueno, Zuhaitz, hiri ezautzei hau, kirolari bezala, futbolista, nola izan nuen nire ibilbidea, nola aztek tipo bat futbolian aurrenengo urratzak ematen, nola izan nuen nire aurrenengo urratzak? Ba, Elgoibar, ni Elgoibartarra naiz, Elgoibarren hasi nintzen 12 bat urtekin, eta Mairukin ja Realak eraman ninduen, arrobiko taldetara, infantiletara, eta bueno, handi gero ibilbidea nuen, ba, 19 urtekin, debutain arte lehenengo taldeakin. Hori izan zan pixkati bilbidea labur bilduta. Vale. Eta Mairu utekin nola deitzei, nun jolazte zen un futbolian? Eta ni Elgoibarko auzo batekoa naiz, San Miguel izena daukana. Bai. Auzo rural bat, baserri auzo bat, han frontoi bat badaukagu. Eta ordua pasatu ditu ni futbolian neu bakarrik, paretakin, paretak egiten. Bakarrik? Nunca mejor dicho, esaten da bezala. Neu bakarrik jolazten asko, eta lagunekin ebai, baina bakarrik ordu asko. Han hasi nintzen futbolian, eta gero hori, Elgoibarko klubean hasi, gero Realera, eta han 19 urte arte Realean egon nintzen, eta... Nola itek pas hori errealea? Hori ostrak, gorputza gora, etorri bertzaik, ez da? Idealmente zau da herriko futbol taldian, launekin, otro, eta zetik, ostra, errealea. Bai, segurazki arrotu ere, bai, pixka, eta imaginatu amairu amala urtekin, ezea dintxarrian zauden, eta bueno, nere ametsa zan, Gipuzkoar gehien una bezala, Realera iriztia. Claro. Eta amala urtekin, bale, nengo aldiz, Realeko kamista bat jantzin nuen, baina, ordaindu gabe, erosi gabeko kamiseta hau da klubekoa. Ezti, jende asko kezaten hori, eh? Baina, bueno, salto zera izan zen, ez da salto importantea, edo bentsat, bueno, amets bat kumpliuta. Eta etxian, eta lagunak, eta zesa, eta ik zen pentsatzeu, ostra, hau asko inaungoik, askar bukatukoek, nola izangoek hau? Zer pentsatzeik mutil batek hain gaztia ekenian, hor sartzeik enian? Ni, igual ekibokatzen ez, ustot gaur egun hor sartzen denean daukatela meta eta garbi iritsi behar dolenengo maiara, eta bat eta beste gure garaian, ez dut uste horrela zenik. Nik akordatzen naiz, 16-17 urtekin, Realeko juveniletan ja. Bai. Eta ez dakit politan esatea, baina nire asteburuko zera zen, ea partidua larun batean zen, eta ez igandean, partidua bokatu eta Elgoibarrera juergara joateko. Egia da, gure buruan ez egon lehenengo maiara iriztea, baizik eta bueno, ba, Realean gaude juvenietan, ia partidua, esan bezala, larun batean dan, juergatxo bat egiteko, eta konpaginatzeko zure adinak eskatzen dizuna, hau da, bueno, laguna, juergatxoa eta futbola. Eta igual horrek bilatzeik arrakasta errexago, no? Igual burua ez dakasunien hainbeste zartuta bertan iritsina detela, goxatu inbiardek bizitza honetan gauzak egiten, ez da? Urrutira egizteko. Agian presio gutxi daukasun, nik ez naukan, inork ez di presio hori zartu adin hortan, nere buruari neuk erez, eta bueno, gero iritsin zan, beste asko kerez diote presio sartzen da esaia iristen, nik zorte eukin nun iristeko. Baina agia zan presio hori ez geneukan, ez etxean eta ez inguruan. Bale, eta txekuak zesatez izuen aitak eta amak laguntze izuen partiduta, zurekin jutezian, anai gehiago zeate, nola ziak, nola itzan? Beti, gurasoak beti jutezian partiduak ikustera, biak, aita eta ama. Eta aita hortako, batzuk alrebesko eukitzen dute, nik partidu oso txarra jokatu garren, aitak beti aurkituko zuen zehose positiua. Askotan alderantz izan, aitak egurra maten dula. Nire txian berdina gertatzen. Berdina gertatzen zan, gertatzen da. Bai, gertatzea. Guri aitak beti, kuesate jau, aita izan dege txian animadore bat. Ez dek izan... Presioa sartzen eta ez. Ez, horke nik uste norbaitek zehose gaizkite unian ja norbea kontuatzea. Baki. Ez dio, noi inorek ezen esan bihar. Egia da. Orduan, gauza honak esan da, batek aurre aitea, txarra esan da, ikonturatu ez gaizkin degenean, etxairitxe ez ezate gaizkin degela, urren gaizkin degela, eta zate, horrek motivazioak galdu iteituk, ez da? Egia da. Osa, zuen etxean hola izan da. Bai. Hola izan da, eta hola gaude, anai dana galan nian, dana guztua, bakoitza beriakin, da ni usteat hori ekela, bidia. Goxatu eta horra jarraitu. Bai. Eta bueno, hori errealataz. Basekin eta errealaz aparte ere, zenbat ekipotan ibilia izela, ez da? Bai. Ikusten behizka zu begia gorriak, onarti da, eh? Vale. Betorroko batzu. Ez ezaiz gogoratzen, igual, errealan gertatu zitzaizuna edo. Ez da unki garretasuna dati. Elkarrezketa unki garria izaten nahi da, baina ez da horretik, eh? Vale. Bai, bueno, realean 19 urtetik eta Laura jokatu nuen lehenengo taldean. Bai. Gero, bueno, gauzak ezi joazen hain ondo, nuen jokatzen asko, nuelako merezi, eh? Diot, esan nahi dut, beste batzuk obea zirelako. Nik ez dute... futbolari askok, eta bueno, jendeak orokorrean beti kulpa beste non baitera botatzen dute entrenatzaileak mania dit, edo prensak, edo ez nire garaia, nire kasuan, beste batzuko goto jokatzen zuten, eta suplente nintzen. Hor danago nahi du, gazenian, eh? Claro, ez que han ez da obromari ja. Eta honetan honena izan, berra izateatzeko. Bai, han ez da. Baina asiren oso gazte asiltzen, bai, ateatzen tope, ez da? Bai. 19 urtekin debuta inun Javier Clemente entrenatzailea zala. Vale. Debut sonatu bat izan zen, oraindik 20 urte pasatu dira eta batzuk oroitzen dira hortaz bakarrik, nire ibilbideaz. Bazen Atletico Madrien aurrelari bat Hasselbaink izena zeukana, holandarra zen, ligako pitxitxia zen gol gehien sartu zituna urte hortan, eta nik aurra zendu behar nuen defentsa nahi zelako.
eta Canal Plus botatako partidua zen eta bueno, izkanbia bat eukien duen. Nik falta gogor batzuk egin izkion, bera sarratu zen eta baloiri gabe agresio bat edo ukalondoko bat eman zian eta kamarak harrapatu zuten. Ostra, barri gabe, baina harrapatu zuten. Hori da, harrapatu zuten. Eta orduan izkanbila sortu zen astean zehar eta ni pasatu nintzen. Nire debuta zen egun hori. Aro. Ba, ez ezaguna izatetik guztiz, ba, behintzat Gipuzkoan eta Euskal Herrian eta, ostra, mutiko hau, bueno, prensa nazionalean ere hitz egin zen akzio hortaz, partidu hortaz, sanzionatu zuten gizon hau, jokalari hau. Osea, ja, hasitzen ja hor moitzen gauzak. Gerra maten, bai. Gerra maten, ona. Gerra maten eta bai, egun batetik bestera bizitza asko aldatu zitzaidan. Ez ezagun izatetik, ba, bueno, pixkat ezaguna izatera, ezta? Oso topera zen nintzen, partidu asko jokatzen jarraian, baina gero pixkanaka, beruz joaten joan nintzen, gero eta gutxio jokatzen, presio ere bai, nervioak bai. 19 urte eta lehenengo maila jokatzea... Urte zaila ditu, no? Nik... Oso gaztea izi igual bai, bandigan, ez da, horrateatzeko. Nik uste dut baietz, beti pentsatzen dute hor triunfatzeko arrakastukitzeko adin horrekin, bitati bat, o oso maduroa zera, oso heldua, edo inkonstiente bat. Claro. Osa oso heldua, hau eraman dezaket presio, edo inkonstientea esan ez, bueno, faiatzen dute eta berdi zain, bost. Claro. Ta nien nintzen ez bat eta ez bestea, ez nintzen heldua eta konturatzen nintzen presioaz, responsabilidadeaz eta faiatzeko beldurraz. Orduan, hori izan zen ekuazioa, ba, nipiskat berutzeiteko, eta realetik atera behar izateko ja bigarren mailara eta bigarren be mailara. Betu, zuaitz, hemen dakazu zorro bat azpian, bota tipula bertara, hemen, bai. Tabla barruan. Bota vale. Tipula bertara, eta vale. Nahi eman honea botatzeko. Vale. Eta gero orduan, bakazu pixkat gorputz txarro hori horribili zinanean, alko zendun gehioin, beste erabatea entrenatu, beste mister batzukin ibili iristeko helburu hortara, edo zer? Nik ez dut, berandu harrapatu banindu horrek, debut horrek, bai. Baina, claro, berandu hau igual esan iritsiko, beraz ez dago, ezin da mutu ezertaz. Ja, claro. Adin hortarako, nertzako presio gehiagik izan, urduri goten nintzen, sufritzen nun asko, eta, bueno, ba, eman unal nuena, baina hor gelditzen da, bueno, ba, debut hori hor dago, 3-4 urte lehenengo taldean, nire ametsa beteta, gaztetako ametsa, umetako ametsa, eta ez dago damutzeko, zik ezer. Futbola bukatu ze, damutu izan futbola guztiaz, nola izan nuan nire buelta hori, ja, artista mundura pasoiteko, lagundu zian futbolak ebai hortako. Bueno, azteko futbolisteko eta izate dute futbola, bi aukero de futbola zuk ustea, edo futbolak zu ustea. Ta, niri futbolak utzi ninduen, berak. berak utzi ninduen. Ja, hogeita hamabi bat urtekin.